Pandemiak bertan bera utzi zuen iazko Jasber jaialdia, aurten indar berritua dator, eskaintza benetan interesgarria plazaratuko da egunotan. Horrela, Alex Montor Trio, Emma Nagy Quintet eta Aizea Martiartu Quartet arituko dira jasaldiak irauten duen 3 egunetan. Ekainaren 30 uztailak 1 eta uztailak 2. Bermeoko kafe antzokian izango da ikusgai, jesarlekuak zenbatuta egongo dira. Jasarekin gozatu nahi duenak, 4 sarrera eskuratu ahal izango ditu eguneko. Alex Monfort, piano jotzailearen eta bere 2 kideen kontrabaxua eta bateria Introspekzion, azken lana Frantziako jazz argitalpenetan txalotua izan da. Nagy Emma Quintet taldea 2008an sortu zen Budapesten, ordutik 2 lan kaleratu dituzte. Set to Face eta LFO. Eta azken 3 urteetan Hungariako jaialdi zein klub garrantzitsuenetan jo dute. Bukatzeko, folketik jazzera Ensemble izenburupean Aizea Martiartuk bere konposizioak aurkeztuko ditu Bermeon. New Orleans eta Chicagoko soinuak ozeanoaren bestaldean entzungai. Sarrerak eskuratzeko gizarte eta kulturetxera hurbildu behar dute interesdunek.